Jose Julian Bakedano bere zereginetara itzuli zen bulegora, baina aurretik museoan Artetaren muralari buruz zegoen dokumentazioa eman ziren. Nola atera zuten murala teknikariek Bastidaren etxetik. Hala eta guztiz ere, aholku bat eman ziren. Muralari buruz gehien dakiena Carmen Bastida da, arkitektoaren alaba. Honena berari deitzea izango da. Eta post-it batean luzatu zidan emakumearen telefonoa. Esaiozu nire partez deitzen diozula, esan, eta bere zereginetara itzuli zen Bakedano. Ni artean geratu egin nintzen muralari begira, pentsakor. Serion baikortasunak erakartzen induen bereziki. Artetaren eskuaren trazuetatik sortzen zen energia ark. 1922ko uda hartan, Artetak eta Bastidak itxaropen handiak zituzten beren lanean. Ez zioten etorkizunari beldurrik. Indar horrek liluratzen induen. Jakin gabe zer gertatuko zitzaien urte gutxiren buruan. Aitonari buruz ez dakit gauza gehiegi. Liborio Uribe. Ni jaio nintzenerako hile zegoen, eta aitak ez zuen gauza hundirik kontatzen bere aitaren gainean. Ezen ura iraganzale. Itxasgiziona izaki, nahiago zuen etorkizunari begiratu. Gure amaren familiakoak bai, ostera. Mila kontu dakizkigu amaren aldekoak. Halakoren edo bestelakoren istorioak. Baina aitaren partekoak oso gutxi. Behar bada horrexegatik sortzen ziren Aitona hark jakin mina.